Beste honetan, ematen digute filtro baten datuak, daukala irabazten bat bideraman eta ebakidura frekuentzia bat, eta esaten digute sartzen bazaio sensore baten seinalea dituela osagai harmoniko hauek, hau da, sartzen baldin badira hiru seinale periodiko hauek frekuentzia hauekin, irteeran ze seinaleak izan behar ditugun. Hiru izango zen seinale honen amplitudea, 25 honek voltio bateko amplitudea dauka, eta 2 kilohertzio ingurukoa, 6 kilohertziokoa, eta 2 voltioko amplitudea. Eta hori sartzen baldin bazaio filtro honi, hemen esaten duten filtro horri, nola atera behar dira seinale hauek. Vale, ikusi dezagun. Klasean egin nuen, baina ez dakit baliagarria izan behar den zuentzat, baina egin behar dudana da hauek seinale hauek idatzi funtzio bezala. Ia, VS, da, esaten dute seinale analogikoa VA da sarrera, ez? VA dago osatuta 3 voltioko eta suposatu dezagun hasierako desfasea 0 dela, bider bere frekuentzia 25 bider T, seinale hau daukagu, gehi voltio bateko beste seno bat. 0 gradoko desfasearekin, eta seno da 2πf, kasu honetan 2040 T. Gehi, zuzen hemen jarriko dut, 2 bider seno, kasu honetan 2π, 6020 bider T, eta orden seinale guzti hau sartzen zaio filtro honi, daukala irabazpen bat. Beraz, aktiboa da, GDC berdin 10, lehen ordenekoa dela, lehen ordenakoa, garrantzitsua, RC bat izango da, aktiboa, eta zer gehiago, eta ebakidura frekuentzia, 500 hertzio. Orduen, filtro honi sartzen baldin bazaio seinale hau, nola irteten da? VO ze forma izan behar du? Ba, ikusi dezagun. Ia, bueno, igual guzti hau azpirago jarri behar dut. Marrazteko hobeto, bai, hortxita, bai. Be, jarritzen dezagun. Ebakidura frekuentzia, hemen daukagu frekuentziaren ardatza. Logaritmo BDF, ez dut berritzen marraztuko. Esaten digute filtraren ebakidura frekuentzia, 500, hau da, 25, 2000, pues demagun 500 hemen dago da. Hau logaritmikoa denez, ez dakit, FC, bueno, iguaztu berrezi hemen txe. FC berdin 500 hertzio. Esaten digunez lehen ordenakoa dela, honen erantzuna moduluan izan behar da, irabazpena 10, onuntzaino, irudikatuko dut horrela xe, irabazpena 10, edo 20 dezibelio, GDC berdin 10, edo 20 dezibelio da, ardatz logaritmikoan, eta mendik aurrera, balio babatu behar ditu, 20 dezibelio markada bakoitzeko, lehen ordenakoa delako. Hau zita, egiten duen erantzuna. Moduluaren ikuspegitik, beraz, irteran zen izan behar dugu, begira. Seinale honi, 25 hertzioko seinale hori dagoenez, ebakidura frekuentziatik atzera, hau, bider 10 egin behar du. Ia, 30 bider, seno, bider 25 bider T, eta desfase bat sartu behar dio. Bale, desfase honen grafikara egin behar du beste kolore batekin. Arraztu behar dut arratza bat hemen anguluena, igual biak naztuko ditut, bale? Horrelaxe, eta horrelaxe, bakizu zer, egin behar dut. Horrelaxe egin behar dut. Txukunago, oitu naiz, hementxe, eta beste bat, beste bat horrelaxe, eta demagun hau kopiatu, eta hemen, irudikatu behar dugu fasea, biek batera, bale, hau beste kolore bat egin dugu dut, berdea dago ja, fasea, 0 grado, eta minus 80 grado, lehen ordenakoa delako. Bigarren ordenakoa izango balitz, 180 arte jaitsiko zen, bi hamarkadatan. Bale, filtroaren ebakidura 500. Horrek esan nahi du, hamarkada bat azpirago eta hamarkada bat gorako tartean, fase aldaketa hau daukagula. Bale, 50. Hau 50 hertzio suposatu dezagun dela, 50 hertzio, eta 5.000 hemen egongo zala, hemen dagoela, 5.000 hertzio, hamarkada bat azpira, hamarkada bat gora, F0-etik. Eta bi hauen artean aldatzen da fasea, 0-tik 80. Eta hemen 45, hemen erdien 45 izango genuke. 0-tik, onutzaino ez dago fase aldaketarik, iaia, 50 arte, gero ez da jaisten, eta gero hortik aurrera,
horrelaxeko zerbait izango genuke. Bi hamarkadatan jazten da, hemen 45 izango genuke, minus 45. Orduen, fasearen ikuspegitik, hauxe daukagu, gauza da, 25 terzioko seinale hau dagoela lehen da azpiko hamarkadaren atzetik, beraz honi 0 grado sartu behar dizkio. Beraz, hau hautzi behar du fasearen aldetik igual. Amplitudea bidera 10 egiten du, GDC hau sartzen dirago, eta jazta. Vale, kasu honetan, seinale honen bere irabazpena zenbat da? Pues hau kalkulatu beharko dugu, ze irabazpena daukagu hemen. Hemen izango zen. Venga, kalkulatu dezagun. Irabazpena, frekuentzia, ebakidura frekuentzia baina altuagok diren frekuentzia lehen horrenako filtrotan, 2040 hertziotan, kalkulatzen da, lineala denez, FC, ebakidura frekuentzia, zati nahi dugun frekuentziaren hori. Balioa kalkulatzea. Ebakidura frekuentzia, 500 hertzio, goize, 5 zakarra, 500 hertzio, zati, 2040. Vale, berdin, eta bider amar, zeren da filtro aktibo bat. Amar bide, aztu gabe. 500 zati 2040, 500 zati 2040, berdin hau, bider amar, berdin, 2,45. 2,45. Irabazpen hau dela eta interferentziar, bueno, seinale hau, jode, amplifikatu egiten da ere bai. Bueno, ez da amplifikatzen honen deina, baina amplifikatu egiten da. Beraz, irabazpen hau daukagu seinalen honentzat, frekuentzia honetan, beraz hemen izan behar dugu 2,45 voltio, bider seno hau bera, frekuentzia berdinekoa, zen frekuentzia azta aldatzen dira amplitudea eta fasea, eta ze fase daukagu hemen? Pues hau ere kalkulatu beharko dugu. Hemendik aurrera minus 80 izan behar dugu, kasu honetan. Baina hemen hau tartean dagoenez, bi hamarkada hauen tartean, hau kalkulatu beharko genuke. Hau da, ze fasea daukagu filtro honetan, filtro honen hau pasatu ondoren, 2040 hertziotan. Kasu honetan, formula zan minus arko tangente FC zati F. FC zati F. Honen balioa kalkulatzen da, eta fase hau sartu beharko genuke hemen. Emagun hau, honi izaten digula fi bat, ez dut kalkulatu behar, bale? Eta sartzen digula hemen, radianetan. Eta zer gertatuko zitzaion, osagai honi. Honek dauka amplitudea bi, baina bere irabazpena dagoela hemen, txiki hau izan behar da, kalkulatu ezagun. Irabazpena 6020 hertziotan, izan behar da, 10 aldiz, amplifikatzen du dena, filtro aktiboa delako, FC zati F, kasu honetan 10 aldiz, bueno, hau GDC jarri beharko. Ia bai, jarri dut ondo. Ia, GDC, GDC, eta hemen ere bai, ondo jarri dut, eta P, GDC, bider hori, bidetan, GDC, 10 bider. Ebakidura frekuentzia 500, horrelaxe esan digutelako, eta frekuentzia orain 6020. Berdin, ia kalkulatu ezagun. 500 zati. 500 zati 6020. Berdin hau, bide amar. Berdin, 0,83. 0,83 da irabazpena frekuentzia honetan. Hori bider bi, izan behar dugun amplitudea seinale honena filtraren irteeran. 1,66 voltio bider. Senoa, frekuentzia berdinekoa, BP 6020 T. Eta fasea, ze fasea izan behar dugu frekuentzia honetan filtro hau pasatu ondoren? Ba, begiratzazue, 6000 dago bigarren hamarkada hau pasatuta. Eta hemendik aurrera desfasea da minus 80. Beraz jarriko genuke hemen minus 80 grado radianetan, eta hausi izango zen, irteeran izango genukena filtro ontara ailegatzen baldin bada, hor goian ikusi duzuen VA seinalea. Bi seinale hauek zertxoit balio gabetzen dira, nahiz amplifikatu. Hau konparatuta honekin, bueno, balio gabetzen dira honekin konparatuta, eta faseak 0, fi bat, hemen horrelaxe kalkulatuta, eta minus 80. Vale, hau horrelaxe izango zen. Ja? Venga, aurrera.